Bereiziarren bakoitza bere aldetik, ezagutzen da jantzi direla zazpiak oial batetik. Guraiziakin bereiziarren bakoitza bere aldetik, ezagutzen da jantzi direla zazpiak oial batetik. Arratsalde on bat danoi, esaten genuen bezala, pixkanaka hasiera emango diegu zazpigarren zapijazte honi, azkar pasadie 7 urte, tarten urte bat egin etzana ere bai, eta urtero bezala 4 bertsolari zuen ezkerretik hasita, edo gehienon ezkerretik hasita behintzat, Julio Soto Ezkurdia. Apa, Julio! Garazi Navarro Ugarte Buru. Ane Labaka Maioz. Eta egungo zapidune Jesus Mari Irazu Muñoa. Gaur ikusten dezue, 3 aurpegi berri ez, 4 aurpegi berri gaude, Alaitzek eta eskatu ziguen, errelebo moduko bat nahi zuela, Xaro Irieta Bioi, aurtengorako baiezkoa eman dugu, ikusiko dugu urrengo urten ze pasako dan, urrengo urteetan, baino eskertu nahi genieke, bai zapiak bati eta Alaitzi bereziki, urte hauetan egindako lana, guk gaur ere errexen egin dugu, etorri Xerita Jan, goizen goizetik lanen aizien, Karmele, Alaitz, Idoia, Unai, eta Julen, Gordoz, Kuku, benetako txalo berau zuentzat. Oain bai, saioari hasiera emateko, beti bezala agur bana eskatuko dizuegu. Zerainaldeko luma gorria, herriberako belarra, orain kentzea tokatuko da, buru barruko kedarra. Arratsalde on zuri zaldibi, daukagu hasi beharra. Esperantza dut izango dela, arratsalde bat eharra. Bizkaitarra naiz ta gaur gainera, saioko ume mokoa, baina hemen jartzen garen denontzat, berdintxua da jokoa. Amona nuen zaldi biharra, hortxe Lizarra agakoa, pixka bat neure egin nahi nuke,
freskoa hartu dezadan sustraietarainokoa. Arratsalde on guztioi, has gaitezen abil, bazkaloste goxontan, nola ez elkarren ganabil. Udazkenez Gipuzkoan, haize arraro bat dabil, eta ni ere lehiaren zurrunbiloak narabil. Hortaz Zaldibiran nator, mia eginda ukabil, txapela ez zait ajola, baina zapia ala hil. Hemen Julio ta ane, irazu garazi, bazkaitan gaituztenak gozatu arazi. Zaldibiko zapiak hainbeste fantasi, bi urtez loteria milagro dakasi, baino besteri lotzen ez dut ikasi. Hurbildutako gehienok jakingo dezue, zapijazten badauzke pare bat berezitasun, bukaera aldea pare bat ariketa ezberdinak edo prestatu ditu, eta beste bat izaten da saioa librean hasten dala. Beraz, hortarako eskatuko dizuet, zaudeten bezala Julio eta Garazi librean hasteko saioa. Lujan Biota, Jesus Marita, Ibarzabalta, Andoni. Zapia zaztu gaitezen eta eltzaiogun jende honi. Libreko lehen berso zatia, guk behar dugu eskaini. Ia zer moduz moldatzen garen ume mokoa eta ni. Pixkat egaka iritsi gara, bazkaloste honetara, eta raroa izan liteke zaharrenen begirada. Mutil flako bat eta neska bat, zertara eta bertxotara. Fundamentutik pixkat jartzeko kapazak izango gara. Pentsatu nahi dute rimaz bete daukala sotok-sotoa. Eta Navarrok napar bat ere izango du gustokoa. Gaztetasuna eta iraultzaz zabaltzen duzu mokoa. Baina Garazia da etzara zuk uste bezain mokoa. Nire aurpegiak gazte ematen du, baina da nahiko engaino. Nire lekua bete asmotan etorri naiz ni onaino. Baina giroa ikusi dut ta ondoren pentsatu dut nio.
edo zein buru pentsa dezake baina modu bikainetik. Hemen zapi bat oparitzen da eginaren ordainetik. Baina errima eta kantua darizkigu min gainetik. Bersotan ondoi nahi genuke beste zeren gainetik. Zapia gauza ezaguna zait, asko esango nukenik. Poltsikoan gordeta mukitako erabiltzen dut gehienik. Edo zikinak garbitzeko ere, uretan pasata lehenik. Baina nekien zapia horren gauza importantea zenik. Nik etortzeko banun gogoa daukat aitortu beharra. Ta lodosako zainzuri eta mirandargako hilarra. Persona fisiko aurretik ailegatu da belarra. Ni naizelako hemen kantatzen lehendabiziko naparra. Konpentsatzea behar da eta hainbeste giputs baturik. Gu nahiko pozik ibili gara hau eskuetan harturik. 0 kilometroko kontuak, baina zalantza sortu dit. Ez aldute naizaldi biharrek Bizkaiako produkturik. Nik sekretu bat esango dizut, naiza enuken beharrik. Nola aspaldi nik nabaritu zaitudan triste xamarrik. Hemen diote hasieratik ta ez dauka ezer txarrik. Bizkaialdetik nahi dituztela diamanteak bakarrik. Ai, hitz ederrez bete lana da, zure bertsoen bultoa. Bada genero onik Bizkaian ekartzeko modukoa. Izan mendiko generoa edo nire aman hortukoa. Ni gonbidatuz jabete dute hemen Bizkaiko kupoa. Beraz kupoa bete dutela esan duzu ta bibazu. Dagoeneko libre kantari joan zaizkigu hitz batzu. Amaiera zuk eman zaiozu favore egingo aldidazu. Nik nervioso sumatzen ditut labaka eta irazu. Ba obeditu egin beharko dut, agindu dit ama.
gorka dago heltzea. Eta giroa bihurtu zaigu guztiontzako etxea. Kostako zaie esan behar da, hasiera hobetzea. Librean astea da gaur dagokiguna, osa dezagun gure bertsoen bilduma. Ondoan det irazu alguztiduna, zu izan omen zinen ia zapiduna. Baino gaur etorri naiz txintxota umila, zuk berriz bota dezu agur borobila. Etorri baldin bazera zapiaren bila, hasi ba erakusten zure ukabila. Zaldibira etorri naiz nizapi egarri, ukabilatera beharko elkarri. Ispiluan aurrean jarri edo ez jarri, jakin naita ez dela moñorik ekarri. Naizta moñoa izan liteke polita, gaurkoan etorri zera oi libre utzita. Lenoa aipatu dezu udazkenan zita, konformatu galtzera zapia jantzita. Nere konformismoa da olako xea, agur eder batekin bete det kotxea. Behin lotuta zapia zugan errotzea, gero ez da intzaia beste eilotzea. Ala esaten dezu ustuaz barrena, baino iazkoa ez neretzako pena. Kortaren aurpegia beltzetan beltzena, nei lotzen pasa zuen unerik txarrena. Ta zu erori zinen kortaren desiran, onena zinelako orduan maijiran. Baina nik segurantzi bat badaukat nigan, ezin omen da jantzi bi aldiz segidan. Neroneke alaxe beharko det uste, eta ez detekarri hainbat burua uste. Kontua argituko da hemendikan laiste, ze zaldibin berriak maitatzen dituzte. Komeni da astea berriak maitatzen, beraz berritasunez kantatzera guazen. Iaz irabazia hortxe geratu zen,
ta urte bete pasa dezu ensaiatzen. Urte bete luzea zaigu pasatuta, ensaiatu gabeko denbora hartuta. Goizean ikusi dut dana zabalduta, eta kajoian sartu berriz plantxatuta. Plantxatu egin dezu, hori zen aieru, beraz buru gainean jarri dezakegu. Ta guk zenbat zalantza, zenbat sentimendu, suabizante usaina izango ote du. Izardi usai pixka bat, eluke bat traba, hartzen baldin badegu geure begirada. Zapi eta txapelek badaukate karga, ta zure txapelketa nola dijoa da. Ez nuen aipatu nahi ze barne burruka, baina ondotik irazu horretaz oiuka. Ziur ikutuko detnik puntaren punta, saiotara joaten banaiz hola bazkalduta. Gaur bazkari ederra ezin leike antzi, ta horrek ere badu nahikoa garrantzi. Rekorra jartzera zoaz eta zenbat antxi, Bizkaian entrenatuta Gipuzkoan jantzi. Ni errimategia ari naiz industen, gero kosta behar zaidenak erakusten. Bizkaian bizi eta ze gauza dituzen, ana puntatu nahi deta ez didate uzten. Juliok kantatu du lehenengo naparra, garazik kuotarekin leno barra. Anela sarten baino orain lekeitiarra, bueltan ni hemen Gipuzkoar bakarra. Gipuzkoan ederki bete da sabela, izenekin marraztu daiteke arbela. Gumaiz periferia esan da horrela, orain esan Lasarte Gipuzkoa ez dela. Hori ez dut esango azkenean, dena baita Gipuzkoa gure barrenean. Pixka bat egin dugu libreko planean, orain botilerua asbedilanean. Argibili minu hartuko eketa, Bueno, binaka hartuko zauzte, hasteko lehenbizi Ane eta Julio. Eta Ane eta Julio Euskal Herriko herri askotan, auzoetan behintzat, festak auzolanean antolatu izan ohi
ziren izan ohi dira eta Zaldibin ere bai. Jo ezagun bi Zaldibiar zeatela, urte luzez zuen auzoko festak antolatzen aritu zeatenak. Zuenen nekatu zea, ibilbide horretaz, martxa horretaz eta esan dezu kito, aurten azkenekoa. Juliok eutsi egin nahi dio oraindik kosta ala kosta. Urtero aleginduz, Saturdin bertara, dena antolatzeko badaukat patxada, baina nekagarria da azken bolada, jendea etortzen da pozik behar bada, ai baina gure lana ikusezina da. Ikusezina denik enuke esango, bestela elitzake festarik izango. Bai gaztea behar da bai baina nun dago, azken aldi honetan sinetxita nago, garela inoiz baino garrantzitsuago. Arri gogorregia ezin da pikatu, tanik nere tronuan nahi det abdikatu. Nazkatu egin baina izta errepikatu, inguruan daudenak ez dira bikatu, ezerrez egin eta dena kritikatu. Kritikak ekartzen du berez kutsadura, baina ai dardar dago gure armadura. Auzo festa, auzo landa elikadura, nik mantendu nahi nuke daukadan ardura, baina entenditzen dut zure nekadura. Nere nekea ez da, neke isolatu, egitaraua dugu, hormetan kolatu. Eta jada festau, ez denez olatu, nahiago albora joan eta inmolatu, urrengo urtean baietz berriz antolatu. Ez gara gu betiko piko ilustrea, ez dago gure esku auzoko lustrea. Belaunaldi berriei hau nere ustea, horrela joan partez bat eta bestea, ez ote da hobea esku bat uztea. Gure alegina zen eskua ematea,
askotan eskatua da erreskatea. Nik aurtengoz utzita, nahiago pakea. Gazteak etortzeko lotzeko katea. Batzutan beharrezko da zaharrak joatea. Askok bai hori dio lehen ere banekin, bide desberdinetik nahi nioke ekin. Nunbait auzo berria berri izan dedin, gazteentzat zaharrak behar dula aldegin, ezin alda biderik elkarrekin egin. Bidea zaila oida horrelakoetan, korapilloak daude kate begietan. Nik eten bat nahi nuke naiz ez egon zertan, ez naiz egongo aurrez lanean alertan, aurten gozatuko dut egunean bertan. Ai, Saturdik eskatzen baitu sokorria, ta nere zardadean dut odol gorria. Zu barruak kanpora zaitu igorria, nik hemen segiko dut gogoz natorria. Zu beti izango zara ongi etorria. Irazu eta Garazi, zuek belaunaldi ezberdinetakoak, zeate, Jesus Mari eta Garazi, ez dakit esan beharrik ere bazegon. Bueno, aurten bete die 30 urte Goenkale sortu zala. Aurten bete omen, Goenkale sortu zala 30 urte. Eta kalkulatu dugu gutxi gora bera, orduan Goenkale sortu zanen Jesus Marik zeukala orain Garazik daukan adina. Nunbait hor, gutxi gora bera. Pentsatzen den Jesus Mari oroituko dela Goenkaleren sorreraz, fenomeno sozial hartaz, pertsonaiez, zango egoerez. Eskatuko dizut, Irazu, Garaziri azaltzeko Goenkale zer izan zan, eta ea Garazik bide horretan beste galderan bat edo kuriosidaden bat edo azaltzen du. Norbaitek asmatuta nolako indarra, ordun fenomenoa orain gauza zarra, etxekoa jatorra euskaldun eharra. Euskal Herria libre izan dan bakarra, Euskal Herria libre izan dan bakarra. Orduan euskarazko telesaik bazen, oraingoekin ez da hain ondo pasatzen, eta uler dezadan banoa kokatzen. Zuretzat Maria Luisa tipa gaztea zen, zuretzat Maria Luisa tipa gaztea zen.
bai, gaztea bera 40 aldera, nik ez entenditzen eindezun galdera, tipa gaztea altzan izango etzan zeba, Maria Luisa izan zan guztion izeba, Maria Luisa izan zan guztion izeba. Niere markatu nindun Goenkale zenak, buruz dakizkit euren izen ta bizenak, ta ikasi nituen bai beraien lemak, ala dakizkit orain gaiztakeri denak, ala dakizkit orain gaiztakeri denak. Gaiztakeri guztiak nunbait hor zenbiltzen, ezagunak orduko izen da abizen, 20 urtez joan zan ondo eta txuxen, perurena sartuta horri zurratu zen, perurena sartuta horri zurratu zen. Keba izorratu zen diot azkenean, Maria Luisa handia joan zitzaigunean. Gazte guztiok gaizto gara azkenean, ze hor betilketa zen droga etzenean, ze hor betilketa zen droga etzenean. Dana droga kontua bai alaxe omen, ita hilketa ere gertakari goren, ondo gogoan daukat gu gazteak ginen, hango problema denak angordetzen ziren, hango problema denak angordetzen ziren. Fikzio izan arren errealda dena, sekretuena dugu betiko ezena, ta orain argi dago Goenkale dena, zaharra ta gaztea batu gaituena, zaharra ta gaztea batu gaituena. Zaldibik batu gaitu etzazu egin duda, naiz burua eraman eteben lekura, eta gogoan izan zen liteken muga, euskera salbatzeko etzan sortura, euskera salbatzeko etzan sortura. Hain ziur esan duzu ta bueno ez uste, bere lana egin zuen nik esango nuke, ETBek iraungo du beste hainbeste urte,
Gaur egun goen kale jarri